blusa jakintxu bati entzundakoa, uztailaren 25-aren aurreko orduetan, dena da lasaitasuna, taupadak ere gutxitu egiten dira, etorriko den algara guztia orekatu nahiko balitz. Horregatik behar bada blues eguna patxada hasten da, astola azterketa batekin. Asko saiatuta ere, funtsean oso gauza geldoa dena. Astiro ez. Irabazi dugu, eta ahora farra, tragos, Mariano y la de Dios. Gero, Baratxuri artean paseoa, lasaitasunez, hau ere, preziorik onenaren bila. Esto había que vender a 20 euros, pero la arrastra y el año pasado vendimos a 18 y vendemos hoy a 19, pero cobramos a 18 a los clientes privilegiados, que no falla nunca. Presarik gabe ongi aukeratu, Digo, es que echamos ajo a todo, hasta el café con leche. eta Baratxuriak lepoan eramatea da ohitura. Honelako goiz lasai batean, estuasunik gabekoa, horrelako azoka bat egon behar zuen. Slow fooda, bertako produktu zainduekin. Arabako elikagaiak ikusten eta erosten, honezkero kaleak bete dira, jaiak abiadura hartu du, eta blusek indarrez ekingo diote, arratsaldean urteko lehenengo zezenetarako joanari. Orain bai, jaiak Gasteiz hartu du, eta inork ez du geldituko.